Donostiako Elizbarrutiko 5 autobusek Madrilerako erromesaldian parte hartu zuten, Leon Amalogaren Aita Santuaren bizita apostolikoa zela eta. Gaztek eta helduek otoitz topaketa eta Eliza Nobetxarekiko batasun egunak bizi izan zituzten, entzundakoa beren komunitateera itzultzean bizitzera eramateko deia jasoz. Leon Amalogarrenaren Aita Santuaren Magnifica Humanitas entziklika euskaraz eskugarri dagoeneko idatzi Elizbarrutiko liburu dendan. Itzulpena gizaki bikain izenburupean argitaratua Unai Mantero Albizu apaisak egin du. Donostiako Elizbarrutiko liturgia ordezkariak, dokumentuak giza duintasunaren hausnartzen du adimen artifizialaren garaian. Artzainunaren katedralak kanpoaldeko zaharberritzaren 3. eta azken paseari ekin dio. Lanek 16 hilabete irango dute eta 2027ko udazkenean amaitzea aurreikusten du. Fernando Prado Gotzainak erakundeen lankidetza eskertu du eta ondare erlijiosoa, kulturala eta historikoa zaintzearen garrantzia azpimarratu du.